Ez gaura udalarekin ados hartu dauen erabakiarekin. Erabakia da benta libre eurten Sanblasetako merkatuan benta libreko azoka kentsa erabaki du inolako abisurik gabe. Hala ere, abaineko Sanblasetako merkatua Euskadi egiten den nekazal eta abel azoka garrantzitsuenetako bat izan da. Euskal Nekazeen Batasuna enbak ez ditu ulertzen abaineko udalak azoka hau era normal batean garatzeko jartzen ari den oztopo eta eragozpenak. Hombre, apuntetie beti ekartzen dugu eragozpenak. Gu ikusten duguna, feria bat libre izin bidala, gure dauenak etorteko, azkenengo momentuen erabaki hartzen dauena, etorri dadila, eta zetan apuntauturik ez dauela. Ferize betiko era bardinean egitea, osea, benta librea, libre itxitea. Zeustantzen limitetan zauz. Zu jendeari ipinten bautzezu, inskripzio bat ja ez da feria librea. Osea, betiko erara egitea. Libre, da gura dauena etor dadila benta o salmentak egitera. Gu udalakin inginun kontatu bet, berak ez hauzkun esala egongo olako galera zingo ebala benta librea, da ez dugu erantzunik ez gaur aldizkarietan irakurri dena bakarrik, besterik ez dugu izan. Gu udalean gauza danok, esan behar dugu beste alderdi politiko, gobernuan ez dugu beste alderdi politiko, esan behar dugu, ez dugula informaziorik izan, ez dakigula zelan duazan Sanblasak, ze erabaki oneri buruz ez dugula berririk izan, hain zuzen ere, kanpotik etorriakulako kezua, hau da, sektoretik ero abeltzainen partetik etorriaku nolabeteko ezegonkortasuna, ero desadostasuna, kanpotik enteratu gara. Guk alderdi bezala, udaletxean gauzat alderdi bezala, ez dugula informaziorik izan behar dugu. Eta gure partetik uste dugu ez dala logikoa astebetera, astebete eta pikura kriterioak aldatzen joan hori sortzen dagoela gainera feria abainoko jai importante baten eta feria importante baten sortzen dagoela nolabaiteko konfusioa eta ezin daitekela horrela egon olako puntu importante baten aurrean.